Aurreko urtean udaleku barik egon ostean, bueltan dauz Astaparrak aurten. Sopelako Anderdeuna ikastolara etorri dira begirale eta umeak 12 egunetako oporretan. Begitu bertan egon da eta nagusiak helduten harrapau doguz arratiatik 4 egunez ibilten egon ostean. Hasieran pentsetan gindune baino hobeto doa. Hasieran aukite gindu bastante bildur udalekuek ia zera jango ziren, ia COVID arazoak egongo ziren, baina momentuz bastante ondo doaz. Betiko udalekuek segitan gabi. Nausiekin dauri lemoatik ona oinez eta gaur deki azkenengo etapea edo, eta helduko dira ordu bibarru gitxi gora bera. Gaur endabi lobakion eta datosona loiteko ja. Atzo adibidez inginu zen olimpiada, gaur tokau dire tailerrak eta bier adibidez dekogu txangoa ondartzara. Lehen urtean COVID heldu jakun eta begiraleak bastante bildurregaz egon ginen, orduan ebatxe ginen udalekuek bertan bera iztea. Eta oin urtean aukin dugu denporak hau pentsetako zelanin, eukin dugu zerreztasun gehiago COVID aldetik batez be izenderako apur betzabaleagoak zentzu beten edo, bai eukin dugu zerreztasun gehiago igez baino orduen. Alizin dugu burutu udalekuek errezago eta hori izan dugan alen bastante antzeko beste urtetan moduen, baken dute COVID segurtasun neurrik eta kontu guztiak. Azteko udalekuek lehengo urteatan izinde danok batera. Oin urtean pentsau dugu banatutea 3 taldetan, txikiek, ertainak eta nausiek, eta talde horritan dauz banatute edadeka. Burbuja batzukin dugu, adineko taldeatan eta hori. Banatute 3 talde handiten eta gero adineko talde horritan.